Gaur zure pertsonaren eta pertsonaien hainbat alderdi landu nahi ditugu, Ramon, eta azkenetik hasiko naiz, ongi iruditzen baldin bazaizu. Bertsolariek hala egiten omen dute, haiek azkenetik hasten omen dira pentsatzen behintzat. Bertsolariek egiten dutena gehienetan ondo. Bueno, azkenetik hasiz, Goenkalen denboraldi berriari ekin diote, eta, berritasun nagusia zuzeu zaitugu, ez bakarra, beste batzuk ere badira aipagarriak, baina berritasun nagusia zuzeu zaitugu, Ernesto Irureta, eta pozik zabiltzala. Bai, pozik, pertsonai polita da, gaiztua. Gaiztua, bai. Benetan gaiztua, Bai, gaiztua da, bai. Gaiztagerik egiten hasi da, eta... Baina polita dia, personajari polita dia. Gaiztu igabe ez da, pelikulaik ez, orduan nahi autokatu zait, eta... Polita, badure bere bihozko eskorra ere alabarekin oso xamurra da, eta ala baino gaiztua. Eskrupulo handi gabeko enpresari bat. Bueno, horixe duzue, Ernesto Irureta, enpresari gaiztoa, maltzurra eta benetan ankerra. Hala eta guztiz, zuri oso eskerroneko pertsonaia iruditu, Ramon? Bai. Lehenkoan irakurri nun, Dallas seriua berriz ere martxan jarri dela. JR eta gainerakoa? JR bere 80 piku urtekin. Bizia da? Kaskauta dago nahiko patxal, baino bera ere azalduko da. Atal berrietan eta hasi dia berriz ere, bai, gaiztoek badute oso erakargarria dira. Aktorentzako bitzat oso erakargarria dira. Eta, nik guztu hain ez. Pertsonajeak harrapatu zaitu? Bai, oain hori arriskua kalian, Andren bataz urbildu zaite ja, dauneko, esan ez, gaiztu, zai bate gustatzen, hola gaiztak eri, kontu zibili barko eta oain dik inbar ditu, oain dik gaiztak eri batzuk eta kontu zibili barko eta zein urbiltzen zaidan, eta nola, ze... Batzuetan kosta egiten baita, Ramon eta Irureta enpresaria bere iztea. Edo zenbaiti behintza kosta ingo zaio? Hori, ez da seinale txarra, sinisten dutela historia, sinisarri egiten deula, baina, ikusiko dugu, noaino di joan asuntoa. Kontxu Odriozolak ere esan izan du, berari behin gehiagotan etorri zitzaizkiola, kontu zibiliz eitez Josemarikin kubatarrakin da bilura, eta ezin bere izi? Bai. Zuri ere gertatuko zaizu. Dena den, Goenkalera ate nagusitik sartu zara, ezta? Denboraldi berriko protagonista zara, eta horrek ematen du beste zama batera esten dio zure lanari, ala ez? Bai, ardura hori denboraldi berri honetan ez nahiz berri bakarra, baina, bai, personaje fuerte oitako bat, eta bai, ardura bizkapa dut, zorionez oso ondo hasi omen da, audientzia aldetik oso ondo, lehenbiziko bihaztetan galdetu nun, zenola dik, oso ondo hasi da, eta bai ondo, eta jazte gehiago galdetuko, bazpare. Eta ondo hasi omen da, eta hemendik aurrean nire ere, eta gero ikusiko dugu. Antzerkian hain ohituta zaudelarik, horrek laguntzen aldu telebistako lan hauetan? Nik uste dut, gure hiru mediotan edo telebista, antzerkia, zinema, oroar funtsean lana berbera da. Ez da, teknika da, alderdi tekniko batzuk aldatzen dira, baina funtsean aktoreren lana berbera da. Teksto bat ikasi, dialogo batzuk ikasi, sinisgarri egin, eta sinisgarri egin, hori da, eta jendeari jendea unkitu zure interpretazioarekin. Orduan leku aldatzen da, teknika pixka bat, baina lana berbera da, funtsien. Ramon, beste 3 lagun izango ditut hemen zu zirikatzeko eta zukutzeko laguntzaile, eta datozela Maite Nasalinas, Josemari Berasategi eta Maite Eskarmendi. Gaur, Maite. Apa, Josemari. Gabon, Maite. Maite Nasalinas, gabon. Gabon. Ondo altzara? Earki, gustora. Bueno. Nire senarrakin. Hori da, hortaran indoan.
Ba, nik galdera bat botan Gaztea, dizuk, Gaztea, guapa, nik esan nien, nola, ez du inor sinistuko, bikote hau. Eta beste gauzera eskatu nien, jakin nuen maiten azalan ere, izango zalan ere maztia, esan nien, jarri, favorez, kajoitxo batzuk, elkarrekin, ez omen dao presupuestoik. Gainera, beti takoiekin Gainera hori. Beno, Maitena, zuzara bai fikzioan Goenkalen Irureta enpresari gaizto horren partenerra, zer galdetu nahi diozu Ramoni, ez Iruretari, Ramoni. Esan lehenbizi, bai pertsonalki eta profesionalki, Ramon Agirrenekin bai lan itxea eta gertu ukitzea, itxen dizula asko ikastea. Aukera gutxi eduki ditut, baina nabaritzen duzu pertsona pala eta eskuzabala dela. Eta askotan, eduki dituzu zenbait proposamen, Goenkalen parte hartzeko, baino hain arte ez da iritsi momentuei. Azkenik, zer sentitzen da horrelako telesa historiko batean parte hartzen denen? Bueno, izan zian aukerakola, baina nik bani banekin egunen baten Goenkalen lan egingo nula, seguru neon. Eta gaina ez dizut Euskal Herrian aktore petoaren diploma ez dizuten baten Goenkaltik pasatzez pasea. Hoi izan ziaten, eta orduan zen, boni pasabarkoet. Oin arte neukan, eta lehenkoan eman ziaten, badukat etxean diploma. Abai, Pasabarra dago Goenkaletik, eta orduan... Baina hori ez altzen antzertitik pasatu beharra zegoen aktorearen diploma. Baina antzertik enduzuten, eta oin Goenkale da... Baina handik pasatu gabeek ez aldute, zure ustez, frustrazio puntu bat edo... Zer? Handik pasatu gabeek... Bai, handik pasatzeko aukerarik izan ez zutenek edo... Nik uste gutxi dagoela, trajektoria, bibilbide luze xamarra daukan jendea, gutxi dago handik pasagabekoa, eta segurazki bat denak egunen baten pasako dira, eta oso leku, ni oso guztua nago bintzat, eta oso leku hona da, lan egiteko, beste edozein leku bezala.